Aitortu behar dut, eta hau ez da polita, baina nik neuk eneukan fede handirik Euskaraldian orain dela urte bi. Uste nuen, ba, ez daki zerbait artifiziala edo izango zela, edo agian instituzionalegia, edo ez zuela ez daki nahi besteko indarra izango. Baina, gauza zoragarriak hasi ziren gertatzen nire inguruan, eta uste dut jente askoren inguruan ere bai. Esaterako, ba, ez dakit, nagusien egoitzara joan eta han langile belarri prestak ikusi euskaraz egiteko aleginetan eta jente nagusia ba, laguntzeko prest. Gimnasiora joan eta beti oso giro erdalduna izaniko lekuan, ba, euskaraldia amaitu eta gero ere, ba, irakasleak euskaraz jarraitzen zuen klaseak ematen. Itzela izan da, Euskaraldiaren indarra, inertziak aldatzeko, inertziak apurtzeko izan duen gaitasuna, norbanakoek, hemengoek, kangoek eta urrunagokoek hartutako konpromisoak, emandako urratsak, egindako aleginak eman zion bultzada Euskaraldiari, eta horrek piztu zuen, horrek bihurtu zuen jendearen, ahobizien eta belarri presten mugimendu. Orain, ba, aurrera jarraitu behar du boliek eta norbanakoen konpromisotik erakundeen konpromisora egin behar da jauzia. Erakundeei dagokie orain bultzada ematea. Ariguneak behar ditugu bai, auzo, lantoki eta lagun artean, baina administrazioa bera ere arigune izan behar da. Eta arigunea zentzu guztietan. Bere barruan euskaraz aritzea erraztu behar du administrazioak, baina erakundeek pandemiak hainbeste kaltetutako euskara eta euskalgintza babestu behar dituzte. COVID-entzako txertoa bakarrik ez, ikastetxeetan arnazgune bakarra izan duten ikasleentzat, euskaltegientzat, korrika bezalako euskararen aldeko ekimenentzat ere txertoa behar dugu. Euskaraldia zaratago urteko 365 egunetarako eragina izango duen txertoa eta denontzat ezberdintasun barik izango den txertoa.